Euskaldun asko garala, gure lurrean, gure herrian. Euskeraz bizitzeko gogoa daukagun jende asko gagozala, eta askotan inertziaz edo ez garalako ausartzen, euskeraz bizitzeko egokierak guk geuk murrizten ditugula. Eta euskaraldia hori apurtzera datorrela, horri buelta emotera. Deustuko unibertsitateak aspaldiko urteetan ahalegin handia egin dau, euskararen erabilera normalizatzeko planen bitartez, euskerak leku normala edo gerotan leku normalagoa eukidagien unibertsitatearen barruan. Baina euskaraldiak beste aurrera pauso bat dakar, eta dakar aurrera pauso pertsonala. Horrek, esan dudan guztiak ez dau bermatzen erabilera, eta honekin nahi dana da pertsona bakoitzak autu hori egitea, ardura pertsonal hori hartzea euskeraz egiteko. Askotan gertatzen jaku ez dugu zala identifikatzen ere zeintzuk diren euskaldunak, esate baterako gurea bezalako erakunde handi batean, gertuko enarteko harremanak, badakigu ze hizkuntzatan bideratu behar duguzan, baina hain egunerokoak ez diren harremanetan, normalena izaten da lehenengo berba hori erderaz botatzea, eta hor aukera asko galtzen ditugu euskeraz egiteko. Nik uste dut euskaraldiak lagunduko deuzkula benetan horri buelta emoten. Guzti horiek batera, izango dira gure zailtasunak, baina, bai, pixka bat txipa aldatzea, ohituta gaude eguneko ekimenak egitera, jai giroan, eta hau hortaz aparte doan dinamika bat da. Berez, aldatu nahi dena da gure ohitura linguistikoak. Gure lehenengo hitza, igual Bilbon beste leku batzuetan edo txikiagotan baino gehiago daukagu ohitura hori gazteleraz izatera, eta gustatuko litzaiguke euskera izatea lehenengo hitz hori. Orduan hori izango da gure erronka. Eta zelan zailtasunak dinamika ondo azaltzea eta jendea parte hart dezan animatzea. Landu behar dugu poliki-poliki, auzoz-auzoz, kalez-kale Bilbon guztian, ez? Baina, nek uste dut epe barruan gagozela, azaroan, ito barik, ez? Indarragaz, lana egiteko, ez? Guk azkenean erronka etxe barruan badaukagu, etxerako lanak ere baditugu hemen aurrera ataltzeko, ez? Hor ere batu behar gara eta Bilboko udaletxeko langilearekin programa bereziak aurkeztu, egun horretan ere udala barruan euskaraldia bizi ahal izateko, ez? Bestalde batetik da erronka da bilbotarrak gehienak parte hartzea, baina ez bakarrik Bilbo erdian, ala Bilbo zentroa ez, baizik ere, auzo guztietan, leku guztietan, bat egin behar dugu erronka honegaz, ez? Gero eta jente gehiago bagagoz, hobe. Eta gero bestaldetik, daukagun inguruan, Bilbon inguruan daukagun erakundeak, hori da, ez dakit Euskaltzaindia, Euskera Zaleak, Labairu, unibertsitateak, danak, eta, merkataritza ere, bat egin euskaren alde, eta egun horretan, danak kaleratu eta euskera erabili, ez? Bai, behitu, oraintxe berton lantalde batzuk daude mutualean lan egiten, eta pentsatzen ari dira zenolako egitasmoak antolatu behar dugun, edo ditugun euskara bultzatzeko mutualean. Lan egiteko euskeraz, aukera paregabea, lortzeko hori, mutualean euskara erabiltzea. Mutualean uste dugu kalitatezko zerbitzu bat eskaintzeko euskaraz egin behar dugula. Eta horretarako lan egiten ari gara, eta euskaraldiak ekarriko digu aukera paregabea hori lortzeko. Etorriko dira bezeroak mutualeara, eta jakingo dute euskaraz egiten dugula eta haiek euskaraz egin dezatela. Bilbok euskarak behar du eta euskarak Bilbo behar du. Horregatik nahi ditut herritar guztiak animatu egunero euskaraz gehiago egiteko. Denon artean Bilbo gero eta euskaldunagoa izatea lor dezakegulako. Euskaraldian batzuk ahobizi
izango gara, eta beste batzuk ordea belarri prest. Denon artean, euskara elkarbizitzarako hizkuntza, guztion hizkuntza dela erakutsiko dugu, errespetuz eta ilusioz beterik.